Kaixo, Garbiñe Iriarte naiz, Tolosaldean lanbide heziketako irakaslea. Bosgarren esparruko jarduera nola egin duten azalduko dizuet bideo honetan, eta bosgarren esparru honek erantzuten dio adimen artifiziala ikasleen ahalduntzea sakontzeko. Gure kasuan esan beharra daukat ikaskuntza pertsonalizatu izango dela, eta konkretuki bi interes talde ezberdin sortu ziren aurreko unitatei helduz, hau da firewallari helduz. Talde bat izango zen firewalla IP tables bidez sortzea, eta beste izango zen PFSensa erabiliz. Eta kasu honetan azalduko dizuet bi infografia ezberdin horiek nola egin ditudan. Adibidez, hemen dakeu lehenengo infografia, babestu zure sistema IP tablesarekin, eta hemen erabili dudan adimen artifiziala izan da ChatGPT. ChatGPT-ri ondorengo galdera egin diot, euskeraz, lanbide heziketako erdi mailako zikloko mikroinformatika sisteman eta saren teknikaria zikloko irakaslea naizela, betira ikustea kontestualizatuz, eta ikasleen zuentzia instalatu behar dute, eta horretarako Ubuntuko IP tables erabili behar dutela, eta nola egin beharko lueken infografia bat jartzeko, zer den IP tablesa, zergatik erabili eta instalazioa nola egin azaltzeko. Hemen ematen dit beak prozesu guztie, eta egin dudana da prozesu hau infografia batean jarri. Gero, irudik nola bilatu? Irudik bilatzeko erabili dut Crayon, eta hemen adibidez jarri diot firewalla con candado, eta ematen dizkit irudi mota ezberdinek. Ikusten duzue, eta orduan indetena da olako irudi bat hartu, eta txertatu infografian. Crayonek daukena ona, hemen interesen arabera zapaltzen jute bali manaiz, aukeratzen jute bali manaiz, gero hemen jeistea dauket, eta bera izait, ni sakontzen di joan eran, bera izait asko ze irudi gehiago ematen, ez? Eta interes hau bali madauket, gero jute zait interes honen araberako irudi gehiago sortzen. Ikustezue konkretuki hau, hemen jarritako, hau hemen jarritakoa da, eta hola jungea irudik aukeratzen. Crayon benetan esan behar bali badao, irudi aukeraketan oso errez egiten den gauza bada. Eta guain, erakutsiko dizuet berdin-berdine, baino PFSensan infografia, ChatGPT galdetu diot berdin-berdina, bakar-bakarriken, hemen esan diotena da erabiltzeko PFSens, eta ja sortu dit beak dena, eta indetena da berriro, beak eman ditena hartu, kopiatu, eta hemen jarri. Irudik aukeratzeko, irudik antzekok die, eta jo naiz aukeratzen. Eta lehen esan bezala, olako irudi bat aukeratzatenen, hau kamaninda dao, eta hemen fondoak entzea dauket. Hau da azalpen guztia.